Kaixo ekipo, hainitzen naiz, aldenekeko ezitzaia, eta bueno, gaur natorra saltzera pixkat azaroa eta abenduan egongo dian ekintza ezberdinak. Jakingo duzuenez, COVID-an asuntuakin ezin gara eskoletara joan azaltzera ze ekintza egongo dian, eta orduan erabaki dugu kartel bidez eta bideo txiki hauen bidez zuei azaltzia ze ekintza egongo dian eta bertan zer ingo dugun, bai. Orduan, lehenengo ekintza izango da azaroak 14an. Goizeko ekintza bat izango da, eta goizean 2 txanda ezberdin egongo dira, bai? Txanda baten herrizkolakoak egongo zarete, eta beste txanda baten ikastolakoak. Ekintza honetan, mugisormen tailer bat eukiko dugu, eta hau, Eibarko kaxa taldiak eskainiko digu, eta bertan ikuskizun txiki bat montauko dugu, bai? Antzerki, musika, dantza, eta hori danak nastatuta. Eta gero, azaroak 28an eta abenduan 12an, egongo dira 2 ekintza. Baina, 2 ekintza horiek lotura eukiko dabe. Gutxi gora bera izango dira, goizez izango dira ekintzak, eta 3 ordukoak izango dira gutxi gora bera. Ekintza hauek lotura bat eukiko dabe, zeatik. Ikusitxa horten, gabonetan, COVID-an asuntuakin igual ezingo dugula, gure familixiak hainbeste egon, edo gure lagunekin egon, edo gure kideekin egon, pentsau dugu oso aukera politxa izango zala, danon artean hausnarketa txiki batein, eta eguberrietako zorion opari bat eskaintzia faltan botako dugun pertsona hoieri edo kideei edo lagunei bialtzeko oparitxo bat eitxia. Horrez gain, opari horrekin batera, pentsau dugu ere oso politxa izango zala, mesutxo bat idaztia, izan leike adibidez, izan leike kajatxo bat margotu opari bezala, eta barruan bertso bat idatzi, edo poema bat idatzi, edo horrelakoak. Orduan, animatzera gonbidatzera itxuet, super ondo pasako dugu, eta hori, patxo asko, agur ekipo!